askotan esaldiak, hitzak jartzea ere uste oso egokia da, dibidez. Hartu, 16 golpe. Pum. 16 golpe eta jokatzen dut golpekin eta isiltasunarekin. Korrika, korrika, goaz baloiaren atzetik. Eta 16garrena, isiltasuna berriro hartzeko, bai? Korrika, korrika, goaz baloiaren atzetik. Nola planteatu hori? Korrika, korrika, goaz baloiaren atzetik. Korrika, korrika, goaz baloiaren atzetik, bai? Eta hau trasladatzea gorputzera. Bazen probatzea, bai? Erraza da, hitza edo esaldia dakigunean, bai? Eta bazen errepikatzea lehen da bizia hotxarekin. Korrika, korrika, goaz baloiaren atzetik. Korrika, korrika, goaz baloiaren atzetik. Bai? Korrika, korrika, goaz. Bale? Lehenengo zatia. Ba, berriro. Korrika, korrika, goaz. Berriro, ba. Pa, ti, ero, pa. Korrika, korrika, goaz. Eta orain? Baloiaren atzetik. Baloiaren atzetik. Berriro. Baloiaren atzetik. Ikusten ez dute zatitu egin eta ritmo, bai? Ordan, saiatuko gogain puntatzen. Gogaratu. Korrika, korrika, goaz. Bai? Eta gero, gorra berriro. Ba. Korrika, korrika, goaz. Baloiaren atzetik. Korrika, korrika, goaz. Baloiaren atzetik. Korrika, korrika, goaz. Ez da? Bai? Horrela ere lanketa egin daiteke. Kombinatu daiteke, adibidez, bitxan hori. Goizian, bai? Goizian, Jotzelo murira. Bai. Vale? Jotzelo murira. Vale, orduan. Prest! Goizian, jotzelo murira. Bai? Orduan. Bazen kombinatzea dira. Probatzeko, Korrika, korrika, goaz baloiaren atzetik. Atzen dugu bukurira. Gutxi praktikatu. Ba. Prest! Goizian. Zero murira. Goizian. Zero murira. Goizian. Goizian.